Vatikanoan 200 gotzainek familiaren inguruan eginiko agerraldiek beste jarrera bat erakutsi dute. Musikan ere ustez desberdina pixkat bada. Donostiako gotzaindegiko diakonoa da Mikel Iraundegi. Beharrezkoa ikusten du sinodoa, baina ez ditu aldaketa handiak espero. Elizak doktrinan sakondu dezake, baina hausturarik gabe. Gertutasun gehiago izango da homosexualekin edo eta familia zibilekin, baina ez oraingo doktrinaren hausturarik. Nire ustez ere jendeak ulertu behar du Elizak ez dela mugitzen modaren, Elizak ez duela mugitzen modak. Elizak mugitzen duela Jesukristo eta bere evangelioak, ezta? Jose Arregi teologaren ustez berandu dator, baina eztabaida bera bada aurrera pausoa. Fruiturik handiena eta honena behar bada planteatze bera izango da erabakiko dituzten aurrera pausoak baino. Arregiren ustez aldaketak egon daitezke dibortziatuek jaunartzeko aukeran edo eta ezkontza baliogabetasunean, baina ez homosexualen inguruan. Bikote heterosexualak bezain gizatiarrak izan daitezkeela edo direla berez, eta beraz gizatasuna, erlazioen kalitatea, elkarren errespetua dagoen neurrian egiazko ezkontza konsidera daitezkeela, hori ez da inolaz ere onartuko. Iritzi berekoa da EGAM, gay eta lesbianen askatasunerako mugimendua. Ez dugu gehiegi itxaroten, ezagutzen ditugu ez Eliza, Elizak baizik, erlijioak badakigu zer diren, erlijioak erlijio. Ez dira lotesleak, baina aita santuak bilera honen emaitzak kontuan izango ditu, familiaz egingo duen azken dokumentua idazteko. Senza fare la pace. Esango du, homosexualei ere errespetua zor zaiela eta bereztela inor juzgatzeko. Baina esan ez bezala, badago hor zerbait irregularra, nik ez dut hori gezki juzgatu nahi eta errespetu osoarekin begiratu nahi diot, baina ez da hortik aurrera igaroko.